Gaur egun ez da erraza, kanonak apurtzea, gizartearen aurrean horbera bezea. Ni oraintxe bertan Eduardo naiz, eta nire lana izaten da, astebururo jogurina bezala lan egitea. Jogurina jaiotzen da bain dela, 25 urte de horrela. Eta, ni Eduardo Laudiokoa da, hasi nintzen gaztetatik sormenaren gauza askotan hasi, erosi ginen argazki kamera bat, eta hasi nintzen argazki gintza munduan. Eta hori, egin dituna ez dakit gauza pilo bat, moda, eta batean zeon talde bat hemen Bilbon, Las Felin izeneko taldea, kabarateko talde bat lan egiten, eta ni juten nintzen haiek ikustera, eta batean esan zidaten frogo bat egitea egunen batetan, eta horregatik hasi nintzen kabareta ere eta mundu horretan aritzen. Hor jaio zen Jogurina Boroba, eta orduan izan da betiko borroka, eguna, argia, argazkigintza eta gaua Jogurina Boroba eta kabareta. Lautxoak zabaldu egin zuen bide oso gogor bat, garai hartan, oso gogorra, eta hor berak jarraitzen du gainera lan egiten, baina gaude askoz gehiago lan egiten. Oraintxe bertan diru gutxi dago, eta ateatzeko ez dago hainbeste posibilitaterik, baina bai, jendea juten da. Eta doainik baldin bada asko hobeto eta juten da jendea ikustera, eta oso harrera polita. Oso pozik, batean, nik egiten ditudanean gauzak ez da dirua ateatzeko, musikarekin oraintxe bertan ezin dezu, nik behintzat ezin dez dirurik atea, baina benetan izugarri gustatzen zaidala. Eta lehen momentutik argi neukan euskeraz egin nahi nula, eta diskografikatik ere esan ziaten, egin behar dezu mesedez euskeraz eta nio josa primeran. Eta lehen momentutik jaso egin dut oso harrera ona, eta oso kontent. Gehien gustatzen zaidana da sortzea. Batean, eszenatokian egotearena ez zait gehiagi gustatzen, eta jendeari kostatzen zaio ulertzea edo ez dute sinesten, baina benetan, nahi gehien gustatzen zaidana da prozesua. Prozesu hortan aritzea eta jendearekin lan egitea. Nahi gehien gustatzen zaidana. Eta orduan, gustatzen zait ikutzea, musika, moda, argazkigintza, bideoklipak egitea, eta orduan, nahi egunero, daukat inkontinentzia kreatiba, edo ez dakit nola esan, baina egon behar dut beti gauzak prestatzen, gauzak egiten, eta buruan daukat beti idei asko. Egingo dut erakusketa bakarra biran egingo dut abenduan, eta nik uste dut potente izango dela, hor sartuko ditut gauza asko, eta antxinean egindako argazkiak, eta oraintxe bertan egiten nabilenak. Eta orduan polita izan daiteke, eta izango da, oraindik ez dakigu data, eguna, baino abenduan biran tabernan.